Oso kontu larria dugu esku artean. Herrian erabilitako olioa bota egiten da, eta kutsadura handia eragiten du. Baina guk irtenbide bat aurkituko dugu. Ikertu dezagun. Guazen! Jendeak askotan olioa arraskatik botatzen du, hori egitean alda. Ez, olioak ura kutsatzen du. Gainera, oditeria trabatu dezake. Badakigu olioa ezin dela bota, baina zer egin dezakegu? Erabili xaboia egiteko, ikus dezagun nola egiten den. Ur destilatua, soda kaustikoa, erabilitako olioa, gatza eta espezia. Eskolako sukaldean erabilitako olioa eskatu dugu. Lehenengo erabilitako olioa iragazi behar da eta espezia batzuk bota usainak entzun. Ondoren soda kaustikoa, ur destilatua eta gatza neurtu eta nahastu behar dira. Kontuz, aiestatutako toki batean eta heldu baten laguntzarekin egin. Olioa eta soda disoluzioa nahastu eta ondo irabiatu. Nahasketa moldeetara bota eta gogortzen utzi. Xaboia xaflatan moztu eta 40 egunez neurtzen utzi. Prest dugu xaboia! Funtzionatzen du, eskoak garbi ditugu. Olioa berrerabili dugu eta xaboi honek ez du kutsatzen. Olioa ez bota, erabili xaboi egiteko. Laneta zondatzen jarraituko dugu. Berrerabili, birziklatu, sortu. Kasu hau itxita dago.